Alor ezberdinetako medikuak bat datoz, familia medikua edo pediatra ambulategian izatea ez da une honetan erakargarria. Que se hace poco atractivo. Arazoa ez da ordutegiari edo soldatari lotuta bereziki. De alrededor de 3.000 euros, en un horario de 8 a 3. Azken orduetan, lehen arretarako sailburu ordeak Susana Martinek eman dituen datuak dirauek, arazoa lan baldintzei lotuta dago. Lan zama da ikaragarria eta jasanezin. Está muy forzada en trabajo. Eta baldintza hauekin mediku egoiliar izango direnak ez dute espezialitatea aukeratzen. Eta ikusten dutu zen lan baldintzetan egiten dugula lan. Ondorioz, hau ikusita, nik uste dut atzerantza gara baten zaituela. Gainera, euren garapen profesionala mugatuago dagoela ikusten dute. Lehen arretan, tutoriak ere gutxi dira, ez omen dira ondo zaindu. Los tutores están maltratados desde hace años, con lo cual en primaria hay muy pocos tutores. Eta tutorerik gabe, egoiliarrik ez. MIR edo mediku egoiliarren banaketa egiteko sistema ere zaharkituta gelditu dela adierazi digute profesionalek. Yo creo que al sistema MIR habría que darle una vuelta. Denek aitortzen dute, orain konponbidea ez dela erraza. Ez dugu ikusten argirik. Baina erabakiak berehala hartu behar direla, plaza hutsoiek lehenbailehen betetzeko.